Gaurkoan berriro ere erabaki dugu kalera ateratzea, ba 2022ko irailean sinatutako akordioa bete dadin eskatzera, ez? Iaz ja urrian ere atera ginen prozesioan hau eskatzen eta bueno, ba iruditu zaigu ezinbestean berriro kalera atera behar dugula, ba politikariei birgogorazteko sinatutako akordio hori bete behar dutela, ez? Egoera ez da hain ona hezkuntza kontseilariak adierazten duen bezala, errefortzuak batzuk iritsi dira eskola batzuetara, beste batzuk ez. Eta bueno, ba iruditzen zaigu akordio horretan jasotzen diren hainbat puntu ezinbestekoak direla betetzea eta alik eta lasterren, ez? Alde batetik kudeaketa amankomuna, ba gaur egun Nafarroan aurreskola bakoitzak kudeatzen delako modu desberdinean, ez dagoelako irizpide orokor bat denontzako eta horrek eragiten duena da bai langileen baldintzak eta bai aurren eskolatze baldintzak desberdinak izatea, ez? Orduan iruditzen zaigu 0-3 publikoa izanda, ba kudeaketa amankomuna beharko lukela, ez? Eta beste alde batetik Europako ratioetara iristea, ez? Horrela jasotzen dute akordio dioan eta oraindik oso urruti gaude ratio hoietara iristeko, ez? Gaur egun Nafarroan Europak ezartzen dituen gomendioen bikoitza daukagu, ez? Eta bueno, ba ezinbestean eta oso urgente iruditzen zaigu landu behar dela ratioen jaitsiera hori. Que Dios las vuelva a perdonar, como perdona a todos los pecadores. Mucha fuerza, hermanas. Si algo hemos aprendido de todo esto es que la lucha siempre merece la pena. Por unas escuelas infantiles dignas. Woo!